Badator Euskaraldiaren bigarren edizioa. Aurten hizkuntza ohiturak aldatzeko ekintza kolektiboa azaroaren 20tik abenduaren 4 bitarte izango da. Gogoratzen alduzue Aho Bizi edo Belarriprest izan zineten pasaren edizioan? Aho Bizik euskaraz ulertzen duten guztiei egingo die euskaraz, eta lehenbiziko hitza beti euskaraz egingo du elkarrizketak hasterakoan. Belarripresteko ordea bestei euskaraz egiteko eskakizuna luzatuko die, eta alduen heinean euskaraz arituko da. Aho Bizi edo Belarriprest aukeratzeko ez du zerikusirik euskararen jakintza mailarekin. Nire kasuan adibidez ezinezkoa zait lan kontuengatik une oro euskaraz aritzea, orduan Belarriprest izan beharko dut. Eta gogoratu, Euskaraldia ez dela euskararen aldeko kanpaina bat. Guk euskaldunok gure hizkuntza ohiturak aldatzeko egitasmoa baizik. Eta adi egon, aurten berrikuntzak datoz. Entitateek parte hartu dezakete ariguneak sortuz. Ariguneak euskaraz lasai aritzeko gunak izanen dira. Baina ze entitateek parte hartu dezake? Ba edonork, udaletxeak, komertzioak, dendak, hona hemen adibide batzuk. Egin dezagun froga, ni, hemen nago ni, goizarratxetara. Bueno, Mikelek ondo azaldu duen bezala, aurtengo Euskaraldian entitatek ere parte hartu ahal izango dute. Guk Padez Iganda ikastolak izena emango dugu. Bi arigune mota sor daitezke, barne ariguneak eta kanpo ariguneak. Zerbitzu bat eskainiz gero, Euskaraldiak irauten duen egun horietan, une oro, zerbitzua euskaraz eman alba duzue, kanpo arigunea sortu alduzue. Barne arigunei dagokienez, entitate barruan ohikoak diren jarduera edo dinamikak edo lantaldeak direla eta hoietako lantalde horietako guztiek euskaraz ulertzen badute eta Euskaraldiak iraungo dituen 15 egun horietan euskaraz jarduteko konpromisoa hartzen badute, barne ariguneak sor ditzakete. Hori bai kontuan izan behar da, adostasuna ehuneko langile horien edo talde horren ehuneko 80ak eman behar duela. Guk hemen ikastolan, kanpo eta barne ariguneak sortuko ditugu, barne ariguneak jantokian, mintegietan, idazkaritzan, irakaslegelan, eta kanpo arigunea ikastolan edonor hartatua izango da euskaraz, bai e-postaz, bai telefonoz eta noski presentzialki ere. Euskaraldia bertan da. Aho bizi naizei, Belarriprestari, zabalduz mezuari beti herrizari, buelta bat emanez betiko iturei, kontu izanez milaka aldiz, behin eta berriz ez dau mugarik, azke izan baimen barik, asko gutxi nekatez jakin, disfruta gozatu jendearekin, neskato mutila dizkirekin, irribarre berba zatu zurekin, bota belarrira, mingainen puntate. Guk Arrasate okindegi eta gozotegian barne ariguneak sortuko ditugu bulegoan eta obradorean. Bitxok hauetan lan egiten dugunok euskaraz ulertzen dugu eta gure artean euskaraz arituko gara 15 egun horietan. Izena eman baino lehen gure artean hitz egin genuen eta gehiengoak prest gaude konpromisua hartzeko eta entitate bezala izena emateko. Bestalde, gure dendatan, naiz eta langile euskaldunak egon, ezin dugu euskara zerbitzua une oro eman. Hala ere, erostera bazatoz, saiatu euskaraz egiten eta ea sortea duzu. Euskaraldia bertan da. Gu Angel eta Sebel gara, jubilatuen tabernako tabernariak, Euskaraldian emango dugu izena, kanpo arigune bezala. Durante estos 15 días podrás venir al bar y ser atendido en euskera. En todo momento habrá camareros que te entiendan. En mi caso seguramente te contestaré en castellano, pero mis compañeros podrán hacerlo en euskera. Marabirena, biziana sortzen nau. Ni, hemen nago ni, Euskaraldia bertan da. Gu bizitzak ehuntzen Atarrabiako talde feminista gara eta aurten Euskaraldian izena eman nahiko genuke, baina ezin izan dugu arigunerik sortu taldekide guztiak euskaraz ez dugulako ulertzen. Beraz, arigunerik gabeko entitate bezala izena emango dugu eta baliabideak eskuratu eta gero, espero dugu hurrengo urtean Euskaraldian izena eman ahal izatea arigune bezala. Yo, por ejemplo, ya me he apuntado al Euskaltegi. Hartu kontrola.
aukeratu rola. Esaidazu